Begoña, hemen kontsumo talde batzuk elkartuta zaudetela ikusten dugu, denbora dexente darakizu hemen astelenetan baserriko produktuak zuzenean jendeak eskura ditzan, zer da zehazki edo hemen egiten ez duna zer kausean astelenetan? Bueno, guaz eginen Tolosan kontsumo taldea sortu zen ekainen, eta ekainetik honea astelenero kartze deu, otarrak edo esate jeunak, bi motatako otarrak ititeu, txikik eta hundik, eta pixkate helburu da momentun garaiko produktuoi batzan da honoi jendei ekartzea eta beraiekoi jakitea garaiko produktu zein den eta hoi konsumitzea eta gertuko bidek erabiltzea. Nondik sortu zen ideia hau edo? Bueno, pixkat bultzatuta izan zen, baien eta lurgintzan arteko, biolurren arteko pixkat elkarlan bateo izan zen, eta herri desberdinetan hasi ziren pixkat jendea elkartzen, aurrena jendei deialdi intzien, sortu zen horre taldetxo bat, eta gero ingurun gaunden baserritar desberdinei bai deitu ziguten, interesatuta geundena pixka proiektu hontan sartzeko, beraiek aukerak eta intzuten ze baserritarrak egin nahi zuen lan, eta Tolosan sortuan taldea izan da, baserri bat ola hartzekotan nire baserri hartuko zuela, baina gero aparte Gregorio Anoetatik etortzea, esnea ekartzeu, eta gero Aldabazarreko bai ekartzeute, Ogie, Madalenak, eta holako beste. Orduan 3 baserritarran arte pixkatu osatze dugu otarra. Jendea dexente gerturatu dela ikusi dugu, puestik egoteko arrazoia badituzu, ezta? Bai, egizan oso guztuan, ni behintzat oso guztuan hau proiektukin. Bai, eta jendeen behintzat zure lanoi baloratzen, ikusten zula baloratzea lanoi eta kaleko jendek estimatzen dula. Eta bai, gaur egun 33 familientzarite deu, eta egizan harrera oso ona, eta jende asko gerturatzea, sartzeko gogokin daula, gertatzen baserri batek emateuna emateu, eta baino bai, egizan oso guztua. Bai. Orain hemen produktuak eskuratu dituzten hauek izena lehendik eman zuten, orain norbaitek izena gauzak hartu nahi baldin baditu, izena eman dezake, kontatu iguzu nola dan? Pizkat sortu zen, lehenengo taldetxo bat sortu zen 18 lagunekoa. Eta hauek jasi zien martxan, eta gero konturatzen ginen jende pila bat zetorrela berriz sartzeko gogokine bai talden, eta sortu zen beste taldetxo bat 15 lagunekoa. Orduan, nik esan, 33 sortu zien denera 33 kontatu zien, ni momentuz behintzat gehiago ez zinula, eta hola, jende pila bat gerturatzea, jakin minekin eta pixkat nahi dulako lako proiektu baten sartu, edo azkenen honek eskatzeu bere denbora dedikatu bai ozu, eta esan nahi dut, kontsumitzaileen aldetik eta bai bere denbora eskatzeu, eta orduan, zuzendu dituzela edo enea edo biolurrea, pixka nahi dunak taldetxo bat sortzeko ideakin bali madabil, edo pixkat informazio bilajo ezatela horrea.